Garai berri bat irekitzen da Araban. Garai berri bat, bai, Arabarentzat. EH Bildu PP desalojatzera doa Araba eta Gasteizko instituzioetatik. Eta horrela garai berri bat irekiko da. Irabaztera goaz, bukatu da, ustelkeriaren eta gobernu baztertzaileen garaia amaitu da Araban. Eta herritar guztien defentsan lan egingo duen eredu garden eta ezkertiarra heldu da Gasteiza eta Arabara. Aldaketa ilusio olatua sortu zen 2011ko maiatzean, orain dela lau urte. Orain, maiatzaren 24an, olatu hori indartuko da dudari gabe. Porrot egin duen eredu ekonomiko eta sozial bat pairatzen dugu. Alderdi batzuek kosta ala kosta zutik mantentzen dutelarik. Murrizketa, ustelkeria eta diru publikoaren lapurretaren ereduaren aurrean, Euskal Herria Bildu da murrizketa zero, ustelkeria zero eta klientelismo politikoari zero esango dion berme bakarra.